gaurkoan hortxe Italiako penintsula eta bueno, ezaugarri nagusina Italian daukaguna da oraintsu ez oso aspaldira arte, oso lurralde berezia genuela, azkenean ez zutelako denominazioen kontuen jatorrizko izendapen horiei kasu handirik egiten, eta egia esateko, Italian ardoa, etxeko ardoa zen, askok eta askok familia askotan hartzen zen, Estatu Espainolean bezala, eta ez zuten gauzailetarako beharrik, baina 80. hamarkadatik aurrera, nolabait ere merkatua berriz berreratu zen, eta hortan ere italiarrek eskua sartu behar izan zioten euren mastiari, eta nolabait Europatik, beste mundu osotik zetozkien begiradei, nolabaiteko kasua egitearren, klasifikazio, beste lekutan zeuden klasifikazioen antzekoak egin, eta hortik sortuko dira pizkatxo baten modelo frantsesari begirata, gaur egunean Italiatik datozen ardo botiletan goietean edo duten etiketari zo eginez. Honetan izango dira denominazione de origina controllata edo horako konturen bat, eta hori baino pizkatxo bat goraxeago, denominazione de origine controllata e calificata. Horiek biak izango dituzte, antzeko parezido dira, nahiko nahasgarria da italiarrek darabiten klasifikazioa, eta horiek dira goren mailakoak edo kalitate bintzat kalitate esparru hori betetzen dutenak edo nolaiteko kontrola dituztenak, eta hortik behera bino da tabola eta herriko ardo xumeak ditugu. Eta badakizu gainera, nire horrelako ardoak ere asko gustatzen zaizkidala. Italiaren beste ezaugarri bat, Italia penintxula osoan landatzen dela mastia, berezkoa dutela, bai iparraldetik, Veneto aldean hasita, Suitzatik eta Austriatik oso gertu, nahiz eta oso urrun ere, kriston menditzarrak dituzte euren tartean, eta gero hegoaldera arte eta bertoko irlak ere hartuta. Bai Sizilia, hori handiena izango dena, eta Sardinia bera ere baita. Sizilian gainera, askotan gertatzen den bezala, eta ere Italia eta Portugaleko oso bereizgarriak dira, hainbat eta hainbat match ezberdin dituzte, eta oraintsu pixkanaka berraurkitzen edo klasifikatzen hasi dira, eta batez ere klasifikazio guzti hori azken aldera heldu da Sizilian, eta Sizilian aurkitu dituzte beste lehendik Italian bazituzte pilo bat match propio, herrialdea bera euren ardotik eta bizi zen, eksportazio gutxi eta esportatzailerik handiena da Italia, edo behintzat zen, orain ez dakite zehazki 2026 urtean norri biliko den lehenengo postuan, Italia ez bada, ziurrenik ere Estatu Espainola izango da. Baina, esportatzaile nagusiena izan den hau, kanpotik apenas sartzen zuen ardorik, eta sartzen zuen apurra frantsesa. Eta hortxegatik ere, nolabait gero, kalifikazioaren kontuekin hasi zirenean, frantsesen zera kopiatu zuten hein handi baten. Baina, esaten dutanez, frantsesa beti bizi izan dira eksportaziotik, hau da, euren ardoen kalitatea salduz, nolabait esateko, eta Italia printzipioz kantitatean egiten zuen lan, eta Espainiak ere hortan egiten du lan. Espainiako ardorik ez da, Frantziako ardoak ordaintzen diren bezalaxe ordaintzen, eta Italiakoak ez da. Baina, printzipioz, ardo italiarra askok ez duzu ezagutuko, igual frantsesa bai noski, oso kideak garelako, batez Euskal Herrian,
Euskal Herriare, Frantziar estatuaren parte delako, ein txiki batean bintzat, eta Alemaniakorak ere igual, agian, probatu al zenituzketen, Portugalekoak noski, horiek ere, bat dira Euskal Herriko auzokia, baizik eta Extremadurako eta Galiziako auzokia dira, beste herrialde askoren artean, eta gaur egunean estatu batuetatik, Sudafrikatik, beste lekua askotik etortzen zaizkigune ardoak entazatu ditzakegu, baina Italiakoak egia da, gutxi batzuek probatuko zenituzketela. Eta berez, nahiko mazti misteriotsua da. Eta, hori aprobestuaz, ea honako programa hau laguntzen dizuen gauzatxoren bat deskubritzen. Berreun denominazio jatorri zundaren baino gehiago ditu Italiak, eta horien barruan beste kalifikatu ezinezko hainbat eta hainbat herritxo, landa, zonalde partikular daude, baina guk Antoniorekin egindako bida genealogikoan lau zonalde bisitatu genituen. Eta iparraldetik hasita Venezia, Benetoren barnean dagoela, hori izango litzateke Tirrenora begira, Adriatikoari begira, eta Piamonte aldiz, Frantziko aldera begiratuta, bat mendebaldean, bestea ekialdean. Gero hori Toskana, hori binean Kiante aldean, eta azkenik Italia hegoaldera, Apuliara joan ginen ardo horiek dastatzera. Eta horiek izango dira gaurkoan gure bidali burua. Eta hasi ordenarekin hasteko eta jarraitzeko Piamontera joango gara. Eta hor, zuen aurrean duzuen Cabianca izeneko ardo hartu genuen, Barbera izeneko matxarena. Eta esan behar dugu hau ere Sizilia izango litzatekela Italia mailan mahasti handien zabalena duen Italiako zonaldea bigarrena Piamonte dugu, eta beraz Barbera Barbera ardoak oso ohikoak izango. Kapa eta lausua edo ertaina zuten, hau da, ikusten zen, liburu batetik pasatu eskero kopa, irakurtzen dugu letra gutxi gora bere ikusten ditugu, beraz, iguale, toro eta zonaldoietako ardoak horiek oso beltzak izaten diena, hauek pixkaute kapa zurbilagoa zuten, naizta, ez ziren zurbilak ere, eta, Piamonteko ardo honekin egia esateko Barbera matxo horrek sudurrean bazuen, izan zuen nik uste. Lauren artean egia esateko igual sudur edo aromarik gutxien zuen ardotxoa zen, eta nik lehenengo dastaketa batean, pinardantza baten gorputzantzekoa somatu nion. Segurenik ez dute antzekorik, baina, ez dakite, taninoa eta nahiko zera, suabea. Eta gero egia esateko, edaten zijoazen, ginduazen enean, tanin hori gero eta gozoago bihurtu zen. Orduan, hau izan zen, igual gehien gustatu zitzaidanetariko bat, eta batez ere tanin horiek eta ahotik ez zirelako sekantea, baizik eta oso gominolantzekoa zirelako. Zirudien, azukretxo bat jaten ari zinela, eta beraz, hauan oso portatzen zen ardo bat genuen. Cabianca, Piamonte, guazen mendebaldera, Adriatiko aldera guazen eta Benetora joango gara. Eta, badakizue Beneton eta Venetzian edo Veronan egon basarete, prosekoak oso ohikoak direla, eta
beste ardo bat bakarrik ez. Ardoak egiteko, ba, beste era bitxi bat, aurkitu genuen, Ripaso izeneko ardo batean. Ez ardoa ripaso zela, baizik eta ripaso da moeta, ardo moeta. Upategiaren ez dute goratzen, hori imaginetan eta ikusiko duzu ez, oraingoan bai, ispilu islada kendu egin diot, eta, bueno, ahal izango duzue esfortzurik gabe etiketak irakurri. Eta, bueno, gogoratzen duzuen nola Alemaniako ardoen kontuarekin eginen esaten txaptalizazioa permitituta zegoela. Zilegia zela egitea. Azukrea edo jarabe bat botatzea lebadurek bederatzi graduko alkohol minimori lotzeko sukutik, mustiotik. Hemen antzeko gauza bat egiten da, baina gogoratzen duzuen nola esan genuen Espainian eta Frantzian eta Italian txaptalizazioa debekatuta dagoen. Hori handi batean da metodologia tradizionalak erabili dituztelako herri hauetan ardoak gogortzeko. Eta Ripaso hori esan nahi du. Ripaso zonalde honetako bodegetan askotan goikoaldean, bodeganen goikoaldean edo patekin goikoaldeak beste atal bat dute. Garaia edo garaixe, baserritako garaixe izango zane espazio bat dute, badakizue, justo, teiatupean dagoen biltegi bat, eta horrantza, soberan izaten duten matxa jartzen dute, nolabait pasifikatzeko. Eta gero justo, eta esan dut hori upategien gainean dauden receptakuluak edo zonaldeak direla, gero matx deshidratatu horietatik ateratako zukua mustioa, azukredun mustioa, botatzen diote ardoa berari. Behan, upategian ardoa egiten duten bitartean, goian, beste matx proporzio bat deshidratatuz doa, eta behin ardoa ekoizten edo fermentazio alkoholiko amaitzen duenerako, berriz gehitzen diote goian pasifikatutako matxen zukua eta beste bigarren fermentazio alkoholiko bat egiten du, eta horrek egiten du ardoari graduazio gehiago ematea. Eta hori da ripasoaren teknika. Ikusten duzuenez, txaptalizazio bat da, baina txaptalizazio tradizionala. Eta, bueno, kasu honetan, mustioak berak ez du behar. Ez du behar ardo edo mustio berri horren beharrik, alkohol minimoaren kontu hori lortzeko. Hauek egiten dute, ardoari berari, puntxik gehiago emateko, gorputz gehiago emateko ziurrenik, alkohola gorputzarekin erlazionatuta dagoelako. Imaginetako ardotxo hau bazuen baita aromak eta nahiko nabariak, fresa eta frambuesa eta kontu horiek eta badakizue. Askotan jogurtak eta usaintza besterik ez dugu ardoaren usaietaz konturatzeko fresa baten edo marrui baten pentsatzea baino. Askotan ere askozaz ere gure alomari gehienak hirian bizi garen ontzako, nik ez dakizuetariko zenbat usaintzen duzuen hilabetero marrubiak, hori garro egunean jogurretan bai, usentzitu gauza, baina bestela naturalian gero eta gutxiago. Eta bueno, hori bai zuela ardotxoak. Noraito kriantza izango zuen, kopan mugitzerakoan eta ateratzen zuen, ez dakite zura izango zen, edo larrua, baina... Eta bai egia, igual hasiera batean usaina eta oso zuen, baina mugitzerakoan ja hirugarren fermentazio hortako, edo, hirugarren fermentazioa ez, hirugarren mailako usaiak ateratzen zituenean, kriantzarenak, beratzarenak, orduntxe, igual, atze, pixkote,
desagradable egiten zen. Ez dakit hori zergatik izango zen. Baina, bueno, egia da, hasiera batean igual askorik ez zitzaidala gustatu, baina gero, hemen apunteetan, hoize doka jarrita, Ahoan eta agradableena eta gozoena, azukre gehien zuena. Badakizu hemen euskeraz eta gozoa, bi gauza izan daiteken ez, horrentxe azukre du nago, erabiltzen dut esateko ez riko, baizik eta dulce. Eta, guazen ja katako estrellatxoarekin, ze haue Toskana, Toskana, Italian, eta zenbat pelikula zitugu ikusi, Toskana aldekoak beti, bi maitemetzen direla, eta holako kaseron batean bizi dianak, eta normalean ardoa beti agertzen da, ardoa, eta lurreko elikagaiak, eta dena oso naturala, eta Toskana bera ere jankiz beteta. Zonalde horretara joan ginen, eta bertoko Chianti bat probatu genuen. Baina kontuz, Chianti bat baino ona, eta Chianti onak dira Gallo Nero izenekoak, eta horre etiketan ikusten duzuen nola oilar beltz baten etiketa daukan. Gallo Nero hauek izaten dira zonalde konkretu batekoak, eta normalean zonalde hori deitzen da Chianti klasiko. Chianti klasiko, eta klasiko daukan edozein etiketak esan nahi du, hori dela zonalde baten barruan, zonalde restringitu bat, zonalde berezi bat, berton gauzak, iguale lehenetik egiten direla. Hau da, Chianti jatorri izendapena existitu baino lehenago, justo zonalde horretan, mota honetako ardoak egiten zituztela, ez da nahi du horrek. Bai Chiantin eta bai beste edozein jatorri izendapenean. Beraz klasiko esan nahi du, ernamuina. Jatorri izendape baten ernamuina, nukleoa. El nukleo duro. Hoxe probatu genuen, eta gainera, Antonino edo zane, Bila Antinori hori apuntatu, eta bilatu interneten ego duzue, ardoark balioku zuen bere dirutza. Chiantiko edo Chianti klasikoko upategirik ezagunenetarikoa da, ez bada ezagunena. 2021 ardo bate hartu genuen, 2022an atera zena, eta hori, Chianti klasiko Gallo Nero, 14 gradukoa, beraz hau ere, taka. Eta hemen protagonista Sangiovese dugu, Sangiovese, eta honek esan nahi du, ardoak, Chiantin adibidez, ardoek 80% bintzat, matx honetakoa izan behar dutela. Eta printzipio, matxak zonaldekoak izan behar dira. Baina, Sangiovese hemen izango du protagonista, eta matx hau oso zaguna Italia mailan. Malolaktik eta igertzen ezitzaion honi. Eta nik ez dakizati, baina intxor usaila ateratzen nion. Ez dakitze zeden montur izango zen, baina hori nahiko argi gainera. Niretzat intxaurra zena. Gero egia da, daztatzerakoan Antoniok eta esan zigula, fruto sekos eta bazuela, fruitu lehorrak eta bazuela ahoan, baina nik intxor usail hori sudurran agarpatu nion eta batetaki. Gero badakizue, jendea katakrutxotan eta frustratu egiten da, eta normala da, jendeak ez diolako gauzak behar diren moduan esplikatzen. Bakoitzak badiktugu gure rezeptoreak, eta gauzak, rezeptore bat ez da objetiboa. Gauzak gure burmuinera doaz, eta gure burmuinak filtratu egiten ditu. Eta hori ere, errealitatean alaxe gertatzen da. Ni telebistako notizi bat ikusten dudanean, nire burmuinak era batean filtratzen du, eta nire etxe aurreko auzokideak ziurrenik beste era batean filtratuko du. Beraz, notizi berdinaren edo albiste berdinaren aurrean, nik eta nire auzokideak ez dugu iritzi berdina izango. Eta hori garrantzitsua da esplikatzea. Pertsonak uste dute marrugu usaila dela. Eta denok marrugu usaila era berdinean usaitzen dugula. Hori, jogur batean izan daiteke, baina ardo batean gauzak ez dirala. Ze jogur guztiek aroma edo gotita edo tanta berbera dituzte, hori sustantzia da,
Eta hori da guztiok sudurrean duguna. Baina ardoek ez dute sustantzia hori. Ardoek izan ditzakete sustantzia, ez dakite, erreferentzia handi bat, edo arko handi bat. Eta horien artean asko izango dira marrubiaren antzekoak, baina batzuk, segun tase pertsona den, usaintzen duena, usainduko du marrubia edo irudiko saio dela frambuesa, edo batek igual morarekin nahaztuko du, edo batetaki zerekin. Orduan, hori ere kontutan eduki. Eta nik egunero jaten ditut intxaurrak. Eta horretxekatik usaindu nuenean, esan da, ostia, hau intxaurra da. Baina gero batedaki, ze de Montezan, hor, nire sudurretik garunera joan zen partikula kimiko hori. Zezkenean kimika gata, ez dago besterik. Karo, lehenengoa izan zen, lehenengoa daztatu genuen, nik, kronologikoki ez, geografikoki eri naiz egiten kontakizuna, baina hau izan zen lehenengoa. Zeberak esan zuen, karo, hau zala, ardoetan onena, eta komen izala, lehenengoa daztatzea. Azkenean, laugarren ahaltzen baduzu, igual, 3 aurretik edan dituzunez, nekatuta zaude, eta laugarren hori ez duzu behar den bezala dastatzen. Eta, karo, lauretan serioena zen, lauretan tanikoena, lauretan gorputze sendoena zuena, eta benetan lehena izateko gogortxoa egin zitzaigun, dan hori, beste 3, hau lehenengoa, baina gustokoago izan genituen. Eta, hau nik jarri nuen hemen, hori, inbaditzaia zala, sartzen zaizun haua, bum, eta, regustua eta dena, eta, ardo beltz honek guztiek behar dutenez, honek ere garrastasuna zuen, garratza zen, noski, usten zizun hau eta batez ere mingaina salibilarekin, erratzen dute, haua berrinduta usten dizula. Orain Yellowstone eta ikusten nago, hoi izango izateke Yellowstone horretan ateratzen diren zaldi horiek bezalakoa. Behar du denboratxo bat, zure hauak ardoa bera esitzeko. Zeberez, mustan basati bat balitz bezalakoa da bila antinori hau. Hori, esaten zenez, oso ardo serioa eta eskatzen duena denbora eta batez ere jakitea. Orduan, garestia izango nez baita, horrelakorik ez erosi baldin eta ez basarete oso ardozaleak. Eta batez ere, mota hontako ardoen saleak ez bazarete. Baina, estrellita bat, ja aprobatu dudana, eta, hoxe ja, hemen medaillita bezala jartzeko petxuan. Eta azkena, Apuliara joan ginean, justu Italiako bota hortako takoira, hor dago plugia, eta berton, Estatu Batuetan Zinfandel bezala ezagutzen den matxa dastatu genuen, hori ikusten duzue etiketan neko saia zen irakurtzeko, porque tiene un toque como especial, ardoa, eta berton matxe famatuenak Negro Amaro eta Primitibo dira. Eta Primitibo hau da, Estatu Batuetan edo mundu mailan Zinfandel bezala ezagutzen duguna. También luego el tercero también. Eta, nobeda de bezala hartuta, gainera, jendeak Primitibo izan zioten, baina antzadenez, oraintsu berri aurkitu dute matxori Zinfandel dela. Eta oraintsu arte, Estatu Batuetan ez zekiten, nondi zetorren euren matx karakteristikoenetariko bat ezaugarri
Eta, bueno, antzan ez, noski, Italiatik eramana, garai batean. Aretxek ere, New Yorkea helduko zen lehenengo aldiz, eta New Yorketik pixkanaka, bestein bat bezala, La Aventura del Oeste, lurra konkistatzera, landareak ez zieten lurrik indie bertoko tribuiek kendu, hori gizaki txuriak egin zuen, baina bueno, kolonizatu zituen beste lurralde batzuk. Eta zinfandela, niri matxe divertigarria egiten zait eta interesgarria baita. Lauretan, haus izan zen, eta azkena izan zen, gehien gustatu ziteidana. Dudarik gabe. Taninoa eta, taninoa eta zein izan dugu, golosua zala, taninoa eta oso gozoa zuen, eta zinfandele gainera badoka tokezillo bat, badoka ikutu bat, oso berezia, berez matxa bera, izango litzake, mora eta antzeko usainak, frutos del bosque eta alako kontuak, baina gero badoka nik detergente izenez deitzen diodan gustu bat edo aroma bat. Nik detergente ditzen diot, berezia talako, ez dakiz zerben, eta orduan, detergente, sin más, neko oso nabaria delako. Eta ahoan ere, azken aldera, irentxita azken aldera, usten ditzu oso gozoa den zapore bat, eta nik horri violeta ditzen diot. Karamelo zaporea da, baina ez da marrubia, ez da limoia, ez da... berezia da eta hori esaten dio nik. Eta beraz, nik uste probatzeko beharko zenuketen matxa dela, erresago izango duzu Ameriketako zinfandel bat aurkitzea Italiakoa baino, baina, eta Ameriketako ere egingo zaizu Ameriketakoa, edo parkatu, estatu batuetakoa. Orduan, lauretan hau izan zen gozoena, Eta agian ere garraztasun gutxien zuen ardoa baita. Ahoa eta, gehiago gerturatzen zitzaion, Rioja Alavesako kosetxero bati. Orduan, ahoa eta pizkatxo bat zikatzen zuen. Minarekin, aho zapaia, igurtuz gero, igartzen zen sikutasun hori, baina etzen ere, ez dakit holan ibili beharrekoa. Eta, hori bakarrik, igual, lauretan garraztasun gutxien zuen ardoa izan zela, baina niri gehien gustatu zitzaidan, eta gian, horretxek ere, baso zerrezen nahiko du, bakoitzaren gustuei inguruan. Segia da, nik Errioxa aldeko kriantza duten ardo guztiak ezaizkidala gustatzen, holako azidotasun edo garraztasun punto bat dutelako Ribera de Duero ez duena. Eta horretxegatik Ribera de Duero gehiago gustatzen zait, Rioja baino. Eta printzipioz, den bi izendapen jatorri berezko klasifikazio berdinak erabiltzen dituzte. Baina, niri gertatzen zait, eta jende askori baita ere, Ribera de Duero askoz ez ere gozoagoa egiten zaigula hoan, eta hori ziurrenik ere, garraztasun gutxiago dutelako izango da. Hauxe Italiari buruzko kontutxoak, berriz ere berregogoratzeko, deskubritzeko lurralde bat dela, eta oso erdaz estan bezala, muy jugon. Ara joan gaitezke, une oro harrituta gelditu. Eta gerora, hain da, zaila, bertoko kontu guztiak eta klasifikatzea, hori, azkenean, aventurilla bat da. Italiara ardo kontutan joatea. Batez ere, hegoaldera joaten batzarete, bakizue, hegoaldea beti autentikoagoa dela, iparraldea baino. Eta honarte gaurko txapatxoa, Italiako kontuekin, ez dut uste ezer astu dudanik, eta, zuei urren artio esan, eta beste datorren aster arte. Ardo gorri nafarra, ardo niko berena, ardo